joatea gaurko saioa, gain serioren batera tokatuko saia alabearrez, baina beste barik aurkeztu ditzagun gaurko punta-puntako lau bertsolaria. Gurekin, nire ezkerretik hasita, Alaia Martin, Igor Elortza, Andoni Egaña, eta Jon Maia. Eta bertsolariei agurrak eskatu aurretik, eskerrak beste urte batez ere, Deustuko Jai Asanbladari bertsozaio hau antolatzearen, eta batez ere zuri entzule zintzo-zintzo urtero bezala etortzearen. Beste barik, bertsolarien agurrek azuzten zaituet. Kaixo deustutar, kaixo bilbotar, naiz zaudetenei ikasten. Bilbon ikasle garaian jaso, nuen hainbat irakaspen. Gaur ostegunak elkartu gaitu, iluntze urdindu baten. Jende mosaiko bat elkartu da, gaurko giroa marrazten. Nork esaten du da berria, ez dela bihar arte aste. Arratzalde hon eskerrik asko, behar den lez aurkezteko. Naiz Iberdrola eta San Mamez, euki errekai eusteko. Gogo gehiago ekarri dugu, jende artean nazteko. Jai herrikoien giro honetan, bertso onak abesteko. Aukera berik ezin daurkitu, udaberria azteko. Kaixo deusturi ikuspegia, pixkat mugatzera goazen. Aurreko hause ta ondokoaz, erreparatu gaitezen. Politagorik ez leike izan, ala aitortzen dut ozen. Nerbioi eta deustukin hemen, naiz pozik egon hain zuzen. Hau Pariz balitz ta hori sena, poster bilakatuko zen. Pariz edo Pariz, oia Andoniren arrazoia. Plazatxo hau dugu joia, jai herriko oitan egin nahi dugu. Bertso saio herrikoia, ondoan dago nerbioia, gure barruan sasoia, erdi eginda dagoia.